Kaixo eta ongi etorri beste egun batera. Gaur, ekainaren 16 ostiralean, bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik, Patxiku Irizarri, Ene sindikatuko ordezkaria, eta bestetik, Irati Bañuelos, Elako Industriako Federazioko arduradura. Baina lehenengo, goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1903an, Estatu Batuetan Ford Motor Company sortu zen. Urte batzuk geroago, 1911an, Kilburnen, Wisconsin, 762 gramo pixatu zituen harrizko meteorito bat erori zen eta ikuilu bat suntsitu zuen. Egun berean, baina 1955ean, Buenos Airesen, Argentinan, Argentinako armadak eta itsasozko abiazioak Plaza de Mayo bombardatu zuten, gaizki atera zitzaien Juan Domingo Peronen aurkako estatu kolpean. 300 bat hildako izan ziren eta 800 zauritu. Eta bukatzeko, 1960an, Alfred Hitchcocken Psikosis estreinatu zuten. Aste honetako agenda ikusiko dugu. Ostiralean, streamerrak filosofo berriak, hitzaldia Laban, Iruñean, arratsaldeko 6:30etan Elena Agirre Erizeren eskutik. Bestetik, bertso poteo feminista Burlatako kulturetxetik hasita, arratsaldeko 7etan. Maili Ane Txoperanekin eta saioa Alkaizarekin. Jerejef elkartearen aldeko ongintzazko kontzertua Paz de Ziganda helduen abesbatzaren eskutik. Gainera, elkarteak Senegalen egiten dituen proiektuekin laguntzeko ekarpen ekonomikoa egin daiteke. Arratsaldeko 7:30etan Kaputxinoen elizan. Paz de Ziganda helduen abesbatzaren kontzertua, Carlos Irueko Kaputxinoen eliza, Iruñean kontzertua. Kontzertua ekainaren 16an, arratsaldeko 7:30etan, Carlos Irugarreneko Kaputxinoen eliza izango da. Jerejef erakundeak Senegalen osasunaren eta hezkuntzaren inguruko proiektuetan lan egiten du. Eta bukatzeko, Gurerara, improvisazioa eta musika urbanoa, Erreniaga parkean Iruñean. Improvisazioa eta musika urbanoa Oskar Estangaren eskutik, arratsaldeko 8etan Erreniaga parkean. Ariketa musikal honetan kultura urbania eta euskara, bertsolaritza eta musika batzen dira. Estanganak publikoak proposatutako gai edo pertsonaien inguruan improvisatuko du. Estilo ezberdinetako musika oinarriak erabilita. Reggae, hip-hop, trap, flamenko, saltsa. Eta bukatzeko larunbatean kaleak gureak dira. Kalean distortzioak, plazara, Iruñean hitzaldia. Errealitate hurbilei zirrikitua handitu. Kalera atera eta egunerokoari distortzioak sortu. Landutako irakaspen guztiekin jolastu. Idoia Tapiak eta Oier Zúñigak zerbait egin nahi dugu, baina ez dakigu zer hitzaldi zikloi itxiera emango diote kaleak gureak dira. Kalean distortzioak saioarekin. Goizeko 10etan, plazaran, 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titularrean, zereal uzta murriztu da 3. urtez jarraian, orain lehorte luzeagatik. Kanpaina hau 788.000 tonatan geratu da, 2022an baino 11% gutxiago. Argazki nagusian, nekazari batek lurraren egoera aztertzen du Erriberako herri batean udaberri honetan. Beheko berrietan, Foru Parlamentuak gaur hasiko du 11. legegintzaldia. Ondoan, PPek barne eta kultura ematen dio Voxeri Valentzian. Eta amaitzeko blokeoak eskuinaren eskuetan jartzen du Iruñeko alkatetza. Alboko albistetan, ikasle nafarren 48%, eskola jazarpena jasaten du. Bean, interes motak 4% igotzen dira, tasarik altuena 2008tik. Jarraian, lan osasunak 278 istripu ikertu ditu altuerako eroketengatik. Jarraian, lan osasunak 278 istripu ikertu ditu altuerako erorketengatik, 2011 geroztik. Bukatzeko, kulturan Lizarrako aintzinako musikastean 9 kontzertu eskainiko dira. Diario de Navarran titular nagusian karguen banaketak aurrez aurre jartzen ditu Alderdi Sozialista eta geroa bai. Sozialistek pisu handiagoa izan nahi dute Nafarroako gobernuaren etorkizunean. Unai Ugalde abertzalea gaur berriro aukeratu dute Legebiltzarreko presidente.
Argazki nagusiko titularrean Kalamataren tragedia hazten ari da. Argazkian Greziako kostazainen ontzia ondoratu baino ordu batzuk lehenago. Grezia beldur da ehunka emakume eta ume urkatu egingo ote ziren ondoratutako ontziaren sotoan. Alboko berrietan goian UPN eta Bildu herri handietako alkatetzeetan lehiatuko dira. Bean, ikasle nafarren 48% eta lauk eskola jazarpena jasandu. Bukatzeko, EBZ-ak tasak 4% igo ditu eta aurten gorantz jarraituko dutela ohartarazi du. Garako titular nagusian, EAJak amore eman du PPren aurrean Bastidan eta Gipuzkoan EH Bilduri jarritako betoa blindatzeko. Bastidako hautagai jeltzalearen dimisioak eta Iturgaitzen alderdia Gipuzkoako batzar nagusietako mailan sartzeak agerian utzi dituzte EAJ, PSE eta PPren arteko negoziazioak EH Bilduri betoa jartzeko. Argazki nagusian Europar Batasuneko migrazio politikarekin haserrea. Asteazkenean ondoratu zen arrantzaontzian 400 eta 750 migratzaileetatik 104 baino ez dira bizirik atera. Amaitzeko, Beheko Berrian eskuinean, ertzainak kaleak mozten dutenen kontra egitetik Gasteizko tranbia beraiek mozteraino. Beraiek moztu baitzuten atzo Gasteizko kalea. Berrian titular nagusian 500 desagertu baino gehiago itsasoan. Argazkian, itsasotik erreskatatu dituzten errefuxiatuak Kalamata portuan. Geroz eta urriagoa da Grezian ondoratu den migratzaileen ontziko inor gehiago bizirik aurkitzeko. Bean, ezkerraldeko titularrean, eraso faxista, babesa Jon Aranbururi, eta argazkian Donostiako kontzentrazioa Sorian zauritu zuten Realeko jarraitzailearen alde atzo. Honen ondoan, EAJak PPren esku utziko du Bastidako alkatetza. Eduardo Barinaga alkategai jeltzaleak dimisioa eman du, ez dagoelako ados Araba buru batzarraren aginduarekin. Beheko albistetan, gazteei euskaltzaletasuna pizteko gogoeta. Alboan, Europako Banku Zentralak 4% igo ditu interesak, eta joerari eutsi nahi dio uztailean. Euskal Herria Irratiko berri nagusian Joseba Sironek dioenez arazoa ez da bera. Ez da Iruña, arazoa da politika EH Bildu alde batera uzteko diseinatu dutela batzuek. Alboan, Geroabaiko Koldo Martinezek ezin duela ulertu Kristina Ibarrola izate Iruñeko alkatea dio. Eta amaitzeko, Beheko albisteak frankismoak Nafarroako irakaslegoan eragindako iragazte prozesuari buruzko liburua argitaratu dutela dio. Gaurko eta asteburuko eguraldiarekin goaz orain. Gaur giro eguzkitsu eta beroa izango dugu. Egun osoan uda itxura hartuko du eguraldiak, eta temperatura maksimoak 25 eta 30 graduen artean ibiliko dira. Beroenak barnealdean neurtuko dira. Zeruan goiodei batzuk agertuko dira, eta gauean mendebaldean berodei batzuk ager daitezke. Ez da baztertzen bertan zaparrada puntualaren bat bota dezakenik. Haizea ulibiliko da arratsaldean brisa. Goizean, goiz behe-lainoa izango da barnealdeko hainbat bailaratan. Larunbatean giro nahasiagoa izango dugu. Barnealdean temperaturak gora egingo du, baina kostaldean antzera jarraituko du. Hodeiak aurreko egunean baino ugariagoak izango dira, egunaren bigarren partean batez ere. Orduan zaparrada trumoitxoak botako ditu, era irregularrean banatuta. Egunaren lehen zatian ez dugu baztertzen han-hemenka zaparrada txikiren bat bota dezakenik. Haizea ulibiliko da hasieran hego-haizea nagusituz, baina eguerdi partean ipar edo ipar-mendebaldetik finkatzen joango da, batez ere kostaldetik gertu. Eta igandean giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu. Berriz ere litekena da zaparrada trumoitxoak botatzea, batez ere goizaldean eta ondoren egunaren bigarren partean. Eguneko momentu askotan zerua lainotuta gertuko da eta temperaturak behera egingo du, barnealdean nabarmenago. Kaixo eta ongi etorri beste egun batez, gaurkoan lehenengo elkarrizketatu bezala Patxiko Irisari ekarri dugu, Ene Nafarroako
sindikatuko ordezkaria, eta gaurkoan hitz egingo du latxa ardi sektoreak salatu duelako krisian dagoela prezioengatik eta elikadura katearen legea ez delako betetzen. Arratsaldeon, Patxiko Irizarri. Arratsaldeon, bai. Ongi etorri. Beraz, ardi esne sektorea Mercadona aurrealdean aurkeztu zineten, ezta? Bai, eta etzen kasualitatea izan. Zeren, hor joan den astean, egondo ginen Mercadonaren aurrean, hor ardi esne sektoreko hainbat lagun, eta hor mai gaineratu genuen salaketa bat, ez? Eta salaketa horretan zuk sarreran aipatu duzun bezala zen elikadura katea etzela betetzen, ez? Orduan, horixe izan dozen. Eta zertan datza elikadura kate lege hori? Elikadura kateak erraten duena da, ezin dela saldu kostoen azpitik. Ez bakarrik nekazariek enpresei, baizik eta enpresak ere bai distribuzioari, eta gero distribuzioak berak ere batzutan egiten ditu halako kanpainak jendea erakartzeko, eta orduan kanpaina horietan egiten du produkturen bat edo oso merke jarri jendea erakartzeko, eta orduan hori ere printzipioz debekatuta dago, ez? Orduan, elikadura kateak erraten duena da, kate begi bakoitzak bere irabaziak izan behar dituela, eta horretan datza. Eta zer gertatzen ari da orain nekazariekin? Ez dutela plus hori irabazten, galtzen ari dutela, edo zer? Gertatzen ari dena da, guk erraten, hor bi beresketa egiten genituen, ez? Bat, gasna saltzerako orduan eta bestea esnea ekoizterako orduan, ez? Orduan, gasnarekin egin genuen halako lantxo bat, eta aurreko astean ibili ginen lau denda handietan, eta hor ikusi genuen, adibidez, egin genuen kontrola erronkari jatorri izendapeneko gasna konkretu batekin, marka konkretu bat, eta hori erosi izan genuen Mercadonan 17,80 eurotan kiloa, bertze denda batean 23,40, bertze batean 23,80 euro kiloa beti ere, eta laugarrenean 33 euro kiloan. Kasi doblea. Beraz, ezberdintasuna oso nagusia da. Zer gertatzen? Oso nabarmena. Guk egin genuen prentsa horrekoan ere esango nuen merkatua ez dugula ulertzen. Ulertezina delakoz, marka berdina duen gasna bat, halako diferentziak izateko, ez. Eta gero gure salaketa joan zen pixkat, gure kalkuloen arabera, eta hori Ene Sindikatuko afiliatu batek bere kontuak eta pasatu zizkigun, berak erronkari jatorri izendapenean gasnak egiten ditu, eta berak bere kontuen arabera erraten zuen minimo 18,07 eurotan saldu berzula gasna. Beti ere etxetik, gero gasna hori garraiatu imar da, gero denda bakotxak ere plus bat ematen dio, orduan 18,07 euroko kostoa etxean, eta aldiz Mercadonan 17,80 saltzea, horrengatik erraten genuen elikadura katearen legea ez dela betetzen, eta horrengatik agertu ginen Mercadonaren aurrean. Eta noiz hasi zen arazo hau? Arazoa, prezioekin dagoen arazoa, hori atzera egiten baldin badugu 30 urte, hor ikusiko duzue, prezioekin beti arazoak izan ditugula, ez? Gurea da sektore bat nun, guk ez dugun jartzen prezioa, guri prezioa jarri egiten digute. Orduan, arazoa beti izan dugu hor mai gainean, ez? Kontua da, elikadura kateen legea, 2013an uste dut onartu zen, baina etzen garatu, ez? Eta orain dela 2 urte bai, errege dekretu baten bidez, hori nolabait garatu egin zen, eta hor ja hasi da pixkat lanketa bat egiten, ez? Eta orduan
orain ja badugu guk erreminta bat eskutartean, salaketa horiek jartzeko, ez? Zeren bestela gurea protestan gelditzen zen, ez? Jarri, zabaldu gure mezua, baina horretan gelditzen zen, ez? Eta orduan, orain nahi dugu hori, nolabait, bortxatu enpresak eta industriak lege hori betetzera, ez? Hori galdetu behar nizun, salaketa formal bat egingo duzue? Bai, salaketa formal bat egin behar dugu. Dagoeneko ja bildu gara Nafar gobernuarekin. Hor bai, aipatu digute salaketa ezin dela jarri hemen Nafarroan, baizik eta Madrilen, zeren, kasu honetan Mercadonan egoitza uste dut Valentzian duela, orduan salaketa hori ministeritzan jarri behar dugu, eta orain hasi gara pixkat dokumentazio hori bilatzen, salaketa formalki sartu eta bidaltzeko Madrilera bai. Eta nortzuk zarete afektatu nagusiak, prezio merke hauen afektatu nagusiak? Afektatu nagusian noski ekoizlea. Ekoizlea bera, eta gero, alde batetik esnea ekoizten duena, eta bestetik gazna egiten duenak ere bai, zeren gazna egiten duenak zortez, baditugu jende desente gazna etxean egiten dutenak, eta ari dira saltzen 20 eurotik gora, 25 arte horretan, baina, jendeak ikusten badu 17,80 saltzen ari dela, nolabait aurpegiratu egiten dizute, ez? Oso garesti saltzen duzu, edo, ez? Hemen badaude kosto batzuk, eta gure jornala hortik etortzen da. Orduan, afektatuak ere izaten aldire enpresak ere bai, zeren kate industrial handi hauek ere estutzen dituzte desente enpresak, merkeo saltzeko. Orduan, guk erraten duguna, guk ez gara ari begira bakarrik gure buruari, baizik eta guk erraten dugu elikadura kate hori, kate begi guztietan bete egin behar dela. Badago esne bat deitzen dela Kastillako esnea. Suposatzen dela dena merkeena, eta orain garestiago dago, zergatik dago? Bai, Kastillako hori sektorean hala deitzen zaio, ez? Hemendik kanpo ekoizten den esnea, historikoki beti prezio merkenak izan ditu, eta gaur da eguna nun prezioak hemengo Idiazabal eta Erronkariko esnea baino garestiago denez, eta orduan hor ikusten dugu argi eta garbi, hor kasu honetan esnea erosten duten enpresa horiek aprobetxatzen ari direla koiuntura, eta beste tokietan igo baldin bada, hemen zergatik ez, ez? Azkenian industria ere zentratu gara pixkate distribuzioan eta Mercadonan, industriak ere estutzen digu desente. Badago behatokia organismo edo tresna berria, azaldu zertan datza hori? Bai, behatokia, gu hemen Nafarroan gaude, baina Euskadin, erkidegoan, sortu dute halako izena berak erraten duen bezala, behatokia, nun hartzen dituzten sektoreko datuak eta datu horien arabera ateratzen dituzte zenbat kostatzen den esne litro bat egitea, edo zenbat kostatzen den haragi kilo bat egitea, edo zenbat kostatzen den tomate kilo bat egitea, eta horrelako txostenak eta egiten dituzte, ez? Horren baliorik handiena da, organismo hori ofiziala dela, erkidegoko gobernuak sortua, eta erabiltzen dituen datuak, egiazko datuak dire, eta horiek markatzen dute nolabait oinarria, ez? Eta kasu honetan guk datu horiek erabili ditugu, zeren Idiazabal gazna egiten da erkidegoan eta egiten da Nafarroan. Orduan hor Idiazabal gazna egiteko eta Idiazabal esnea egiteko, beraiek erraten zuten 1,62 zentimo behar direla esne hori ekoizteko, eta momentu honetan Nafarroan media litroko izanen da 1,20, 1,30 tarte horretan. Oso urrun koste horietatik ez. Gaur egun kostea igo da,
prezioek gora egin dutelako, hau da, pentsuaren prezioa, uraren prezioa, eta alde hori nola markatuko dute? Ez dute igo, hau da. Bueno, behatokiarekin jarraituz, behatokiak bere txostenean ere hori erraten zuen, ez? Azkeneko 2 urtetan, ardi bateri ematen zaion janaria 50, hain zuzen igo da. Eta gero energia 121. Hori nola egiten da, prezioa igoz. Joan den urtean esnearen prezioa pixkat igo zen. Joan den urtean ere egin genuen halako kanpaina bat, baina batez ere industriari begira, ez? Prezioak oso baxuak ziren eta hor igoera bat izan dozen, baina ez nahikoa, ez? Orduan, industriak zer egiten du, hor nolabait lepotik hartu eta estutu, ez ito, baina ongi estutu bai, ez? Orduan, hor, jende bat ateratzen da hor, jasotzen ditun subentzioekin eta justu ibilki da. Eta zer gertatuko da esplotazio hauekin, nekazariek duten esplotazioarekin amaituko da edo? Bueno, joan den urtean Erronkariko jatorri izendapenaren egunean banaten un panfleto bat, ez? Eta jartzen genuen 2037, 56. almadiaren jaitsiera eta lehendabiziko urtea Erronkari hartzairik gabe, ez? Orduan, hor ikusita zer nolako media dagoen eta kosto hauekin ezin dela aurrera egin, guk aurre ikusten genuen, hemendik 15 urtera, igual Erronkari jatorri izendapenean, ez dela inor egonen esnea ekoizten. Ez badago esne ekoizlerik, industriak ere desagertu ginen dira. Eta orduan, guk dei egiten genuen joan den astean, industriai ez begiratzeko epe motzean, izaten aldituzten etekinak, baizik eta epe luze batera begirator dela sektoreak aurrera egin dezan, enpresak ere bere eskutikan aurrera egiteko. Hori da nola animatuko ditugu gaur egungo gazteei nekazari bilakatzea edo abeltzain bilakatzea horrela egoera badago, ez? Bueno, zaila da animatzea, nik uste nekazari sartzen dena konbikzioz sartzen da, itxean ikusi du, eta gaur den egunin nekazari izateko ere gauza gehiago egin behar dituzu, ez eta bakarrik esne ekoiztea, baizik eta zure gazna propio egin, hori salmenta zuzenean bidez egin. Orduan, hor dago nolabait tarte bat zure etekina ateratzeko ez. Zuk ere kate horren begi alden eta gehienak zuk kontrolatu, zuk ekoiztu esnea, zuk egin gazna, zuk saldu, eta orduan hor tartean ez dago bitartekaririk, eta orduan horrela ateratzen duzu bizila ez. Eta gero, ez da lehen bezala bat bakarrik zegoela bere baserrian. Gaur den egunean, ikusten duzu proiektu kolektibo gehiago, 2 lagun elkartzen dira, eta antolatzen duzu baitere bizila beste modu batean, hor daude mugimendu kooperatibo txikiak, eta hortikan da bidea. Eta horrekin bakarrik esango zenuke balio duela bizitzeko? Pertsona batentzat? Ez dakit, ikusten dituzu, ostatu batean barran atzean daudenak ere, 700 euro kobratzen dituztenak eta horrekin bakarrik aski da. Segura aski ez, hemen sektore bakoitzak baditu bere miseriak, gurean lehen errandizuan bezala gure borrokarik handiena da, guk jartzea gure prezioak eta hortik soldata duin bate ateratzea, eta batzutan ez da aski, gero zaten dira urte batzuk hobeak, beste txarragoak, baina beti aurrera egiten ari gara ez. Eta jarraituz zer da latxa sektoreko foroa? Latxa sektoreko foroa sortu zen joan den urtean, eta foro honetan pixkat solasten da sektoreko egoeraren inguruan. Ez da solasten preziotaz, baina beste guztiataz bai.
Eta orduan, foro horretan daude Euskadiko gobernuko ordezkaritza bat, Nafar gobernuko ordezkaritza bat, hor daude sindikatuko ordezkariak ere bai, kasu honetan NUAGN ba, gero baita ere, eta hori izan dozen sindikatuen eskakizunak, orain ere hor daude Idiazabal eta Erronkariko jatorri izendapeneko kide pare bat, eta gero badaude baita ere industriako ordezkariak eta distribuzioko ordezkariak. Beraz, bi gobernuen guardasol baten azpian, edo aterki baten azpian dago sektore guztia eta katebegi guztiak elkartuta, eta hor ja ematen dire datuak, eta enpresak beti negarrez ari dire, gu ere bai, negarrez bazugulakoz prezio duinik lortzen, baina da foro bat nun saiatzen garen gure etorkizuna finkatzen, eta lehen aipatu dut, elkarrekin ez bagara joaten, gu desagertzen bagara, industria desagertzen dira, eta gero distribuzioan ez dute bertako jatorri izendapeneko gasnari salduko dute, beste gasnaren bat, beste esne batekin egina, eta segurazki kanpotik etortzen den esne batekin ez. Eta administrazioek zer diote? Ez behar bezalako babesa duzue, haiengan? Bueno, administrazioak hasiera batean lagundu egiten dizu, jatorri izendapen hauek sortzeko eta bakarrikan batzutan pixkate abandonatuak ere sentitzen gara, ez? Administrazioak gehiago egiten aldu, segurazki bai, baina ezin gara gu ere administrazioari begira geratu, gure arazoak ere beraiek moldatzen dituzten, ez? Guk ere badugu ahalmena, badugu indarra, gauza planteatzeko eta aurrera egiteko, ez? Administrazioak noski jartzen aldu dirua, laguntzeko malgutzen alditu, hainbat eskakizun, gasna egiteko laguntzen aldu, orain lege berri bat badago, salmenta zuzena, hori nolabait bizkortzeko. Administrazioak gauza honitz egiten alditu. Eta zertan datza lege hori, aipatu duzuna? Hori da, ja badago lehendikan ere, baina da, zuk gasna eta ekoizten baduzu, ekoizpena hori erraxago egitea eta gero salmenta zuzena hori ahalbidetzea, ez? Horretarako ere, herrietan egiten diren merkatuak sustatu eta barrez. Eta pixkat da, hor ere kondizio higieniko sanitarioak ere pixkat malgutu, beti ere kontrol batean, azkenean registroak hor daude, eta orduan hor daude kontrol batzuk bete beharrak, gasna egiterakoan eta barrez. Baina, instalazioak ez izatea lagun batek, 200 laguneko industria batek behar dituen instalazioak bezalakoa, ez? Gauza horietan bai laguntzen aldu administrazioak. Orduan, zein esango genuke dela hurrengo pausua? Guk hurrengo pausua argi daukagu, gurea da salaketa hori sartzea, eta salaketa horren ondorioak ikusiko ditugu. Salaketa hori sartu eta gainera hor pasatuko dira 5-6 hilabete, sartuko gara berriz ere hurrengo kanpainan, bete-betean. Hurrengo kanpaina abenduan hasiko da jendea, azaroan, batzuk azaroan eta betzik martxoan, ez? Hasiko dira bildotsa jaiotzen, eta hortik hilabete bat ere esnea ardiak itzitzen, eta esnea industriara saltzen, ez? Orduan, ikusiko dugu tarte horretan, ematen digun aukerarik aurrera egiteko, eta gure ustez, salaketa horrek ekarri beharko du prezio dugin horietara ailegatzea. Beraz, esperantza
duzue oraindik Bueno, prezio horiek igotzeko. bai, pauso hori eman dugu, horretarako. Ja, nazkatuta gaudelakoz, beti hor errestan ibiltzen, ez? Beno, mila esker Patxiko Irisarri, Ene Nafarroako sindikatuko ordezkaria, eta, espero dugu hurrengo kanpainan prezioek gora egitea, eta arazo hau konpontzea. Eskerrik asko zuei, tarte hau eskaintzeagatik. Mila esker. Aio. Iruñeko udaleko azken albisteak ikus ditzagun. Arantzadi parkea ibilgailuen zirkulaziorako sarbide kontrolatutako gune bihurtuko da 20 minutuko egonaldi mugarekin. Arantzadiko Itzulia kalea jendearentzat irekiko da ostegun honetan, noranzko bakarrarekin eta ibilbide zirkularrarekin eta sarrera eta irteera kontrolatzeko kamerekin. Udalak sormenaren 50 bat sari banatu ditu. 2023ko aurrentzako literatur lehiaketaren eta 17. lehiaketaren sariak dira. Literatur lehiaketara 8 ikastetxeko 729 lan aurkeztu dira. 582 gaztelaniaz eta 157 euskaraz. Eta 9 ikastetxeko ikasleen 29 jatorrizko marrazki lehiaketara. Eurilorategiak erdibitzailea basoa eta zirkulazio arintzeko karril estuagoa da Fuente del Hierro kalearen diseinu berria. Lanak San Ferminen ondoren hasiko dira, eta Pedro Lehenengoa eta Iturrama kaleen arteko zatia izango dute ardatz. Ongi etorri, bigarren elkarrizketa honetan Irati Bañuelos daukagu, Elako Industria Federazioko arduraduna, eta kimika industriako lan baldintzak Nafarroan negoziatzeko kanpaina abiatu du sindikatuak, eta honen harira gurekin hitz egitera etorri da. Arratsaldeon Irati. Arratsaldeon bai. Eta ongi etorri. Beraz, zer momentutan dago Nafarroako industria kimikoa? Momentu honetan, Nafarroan esan dezakegu nahiko enpresa daudela, egia da enpresetako askok enpresa hitzarmena daukatela, hau da, euren enpresetan negoziatu dutela hitzarmena, eta batzuk negoziatzen daude, beste batzuk daude vigente, baina guk erabaki dugu kanpaina hau abiatzea ez bakarrik Nafarroan, baizik eta EAEko beste herrialdetan ere, hau da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Izan ere, 2024an negoziatu behar delako hitzarmen estatala. Hitzarmen estatala momentu honetan, da dagoen bakarra, ez, esan dezakegu, badago beste probintzial bat, edo sektore ambito horretan, probintziako ambitoan, Kantabrian, erratzen ez banaiz, eta, guk nahi duguna da pixkat estatal hori hobetu, eta nolabait lan baldintzak hortik gora joatea, ez, azkenean guk hori da planteatzen duguna, guk pentsatzen dugu estatalizazioa edo fenomeno hau horrela ditzen diogu, ez? Eta horrek zer esan nahi du, pentsatzen dugu honekin egiten dena da pixkat, azkenean baldintza batzuk esarri, café para todos, ez? O para todas, esaten dena horrela kolokialki, eta hemen azkenean baldintzak ez dira onak, lanaldi oso altuak sartzen ditu estatalak, igoerak, soldata igoerak, oso txikiak dira, orduan, guk uste dugu, EAEn eta batez ere Nafarroan, egokitu behar dela, ez, horrelako hitzarmen bat, hemen dagoen errealitatera, ez. Orduan, guk esan genezake, momentu honetan, Nafarroan jendeak lan baldintza hobeak dituela, estatuko beste leku batzuetan konparatuta, baina enpresa hitzarmenak dituztelako, ez? Baina badaude enpresa txikiak, nun estatal aplikatzen den zuzenean, eta guk nahi duguna da, base hori, ez? Pixkate momentu honetan estatala dena, altuagoa izatea eta probintziala ezartzea. Eta noiz erabaki zen estatalizazio hori? Bai, estatalizazioa azkenean guk planteatzen dugu, Komisiones eta UGT bezalako sindikatuek daukaten estrategia bezala, ez? Estatuko patronalarekin. Momentu ez da bakarra
momentu honetan hitzarmen sektorea ez da bakarra, estatalizazioa edo hitzarmen estatala bakarrik dagoen sektore bezala, ez? Badago landare kontserbak, adibidez Nafarroan ere nahiko aplikatzen dena, karnikas, eta badaude hainbat sektore, berez planteatzen dutena sindikatu hauek da hitzarmen bat ezartzea estatu guztirako. Honek azkenean egiten duena da lan baldintzak txarrak izateak edo, guk uste dugu hobeak izan behar direla, ez da adekuatzen horrelako hitzarmen bat, batez ere Nafarroan eta EAEn dagoen errealidadera, azkenean hemen KPI-a altuagoa da, eta orduan, azkenean da estrategia bat, estatalizazioan ikuste dut betidanik eman dena, eta hemen egiten ari garena sindikatu bezala da, hemen lan egiten duguna hemen negoziatzea, ez? Baina, egia da, hainbat sektoretan, eta batez ere, kimikoan, azkenean fenomeno bat dela, eta hainbat urteetatik ona ikusten ari garena, ez? Momentu honetan, estatala kimikasekoa 2023an amaitzen da, hau da, bere indarraldia 2023 arte da, eta, guk uste dugu 2024 begira, estatalaz aparte, egon daitekela, Nafarroan hemen ere negoziatu behar dela probintzial bat, ez? Eta gero lan baldintzez aparte, soldata baxuak, lan ordu luzeak, fizikoki ere hauek sufritzen dute, langile hauek sufritzen dute. Azkenen, hau enpresak adoa, izan diteke enpresa ezberdinak daudenak, eta ez? Baina, hemen batez ere, azkenean kimiketan, lan egiten da, hainbat produktuekin, ez, toksikoak izan daitezkenak, edo, penosoak, eta orduan egia da, lan osasunaren ikuspuntutik ere, nahiko baldintza eskasak dituztela. Eta gero horretaz aparte, eta lanaldira berriro bueltatuz, horrek azkenean kontziliak eta zailtzen du. Hau da, hemendik hainbat arazo daude. Eta zer egiten ari zarete berez kanpaina honetan? Guk abiatu dugu kanpaina aste honetan, erratzen ez banaiz, astelenean jarri genuen prentxan, edo bota genuen prentxara, eta gure plangintza da, momentu honetan, Nafarroan geratzea delegatuekin, hau da, egitea asanblada, gero eta amplioagoak ez, nahi duenak izateko aukera etortzeko, eta hortik aurrera gure plana da, beste delegatu Nafarroan dauden, beste sindikatuekin kontaktuan jartzea, ze azkenean, guk daukagu bigarren sindikatua gara, Nafarroan erratzen ez baldin banaiz, sektorean, orduan, gutaz aparte, besteek ere nola ikusten duten gaia, ez? Eta, horren arabera, gure ideia da, 2024 begira, esan dudan bezala, patronalekin eta elkartzea, borondatea dagoen, hemen Nafarroan probintzial bat negoziatzeko. Eta hau bakarrik ematen da kimika industriako sektorean edo beste sektoretan ere gertatzen da? Estatalizazioa diozu? Bai. Ez da, adibidez, badaude sektore batzuk nun lortu dugun, edo langile lortu duten hemen negoziatzea, adibidez metalean, guk metala adibidez ez genuen sinatu, baina gutxienez negoziatzen da, hau da, anbito hori negoziatzen da hemen, baina badaude beste asko ezin direnak negoziatu, lehen esan duen bezala, landare kontserben inguruan, kontserbas vegetales, hemen aplikatzen da estatala, batez ere herriberan erabiltzen da estatal hau, eta, hemen adibidez, debekatzen da guztiz negoziatzea probintzialean. Orduan, guk uste dugu, hemen negoziatu behar dela, hemen lan egiten dena, ez? Eta kimikaseko sektorearena beste kasua da. Baita ere, lehen esan dudan bezala, ez? Karniketako hitzarmenak ere, honek debekatzen du hemen negoziatzea, badago ere piensos compuestos baita ere estatala dena, badago ere lakteoseko, hitzarmena ere estatala da, orduan, badaude kasu asko, ez? Eta azkenean, hitzarmenak dira oso txarra guretzako, eta, kimiketako gainera enpresetan, hemen nahiko garrantzitsuak dira Nafarroan, orduan, guk uste dugu, momentua dela, ez? Hemen negoziatzeko probintzial bat, baina esan bezala sektore askotan pasatzen da. Eta nola desestatalizatzen da? Zein da prozesua?
Bueno, prozesua da hemen negoziatzea. Hau da, irekitzea maila, negoziaketa maila, hor negoziaketan egon behar dira bi parte, bata langileen partea, edo la parte sozial esaten dena, hor sindikatuak daude, eta gero dago beste parte bat dela patronala, Guk momentu honetan zen patronalari egingo diogu deia, hemendik hilabete batzutara, eta hor da esertzea bi parteak eta hor negoziatzea. Claro, evidentemente honek exigitzen du borondate bat, baita ere beste partetik dela patronala. Eta, ikusiko dugu, baina patronala egia da, estatalarekin eta ikusita lan baldintzak esartzen direla, nahiko kaskarrak direla, patronala oso komodo dago. Orduan, ikusiko dugu noraino iristen garen, baina egia da patronalak ere borondate izan behar duela eta baita ere beste sindikatuek. Eta soldata baxu ez aparte, esan duzue, ez dituztela atzerapenak ordaintzen, ez? Bai, momentu honetan, nola sartzen dudan, azkenean kimiketako hitzarmen estatala, honek esartzen ditu igoera batzuk. Bai, adibidez, 2021an 100%, 2022an 102%, eta 2023an 102%. Bale? Egia da, adibidez, Nafarroan KPIa, evidentemente, askoz altuagoa dela, baina, hemen zer egiten dute, ez? 2023ko abenduan, egiten dena da, taulak edo igo aurreko KPIaren arabera. Hau da, tauletan igotzen da, porque argi dago, bat, gehi bi, 5 da. Orduan, KPI azken urteetan asko altuagoa izan da. Orduan, hemen hitzarmenak esartzen duena da, estatalak, abenduan igotzen dela tauletan, ez? Ez dakizen bat izan daitekeen estatala, KPIko estatala, konparaketa 105 honekin, baina imaginatzen dut, nahiko igoera potenteak izango dituztela. Ze pasatzen da? Karo, 2021etik 2023ra galdu den KPIko ezberdintasun hori ez dela berreskuratzen. Hau da, jendea galduko du dirua, ze hor atzerapenak ez daude sarrita, bakarrik daude, besterik gabe igoko dela, baina abenduan. Entonces, 2024tik aurrera, hortik hasiko da teorian negoziatzen, baina egia da, hortik atzera, egon daitezkeen KPIko ezberdintasun horiek ez direla ordaintzen, eta hor, ikus dezakegu jendeak dirua galduko duela, eta batez ere, Nafarroan, nun KPIa oso altua izan den, adibidez, pasaren urtean, Momentu honetan, erratzen ez banaiz, 4,2an dago. Claro, orduan, 2023an 102 igotzen baldin bada, eta momentu honetan 4,2 baldin badago, jendeak hilabeteka dirua galtzen du. Orduan, itxaron barko genuke, abenduan KPI hori, aldaketa hori egiteko edo... Bai, hori da, estatalak esartzen duena, Baina estatala, beraiek negoziatuko dute, eta beraiek igoko dute taulan, beraiek uste dutena. Bai, dela, berez, KPIa, esan edut KPIa hori igotzea. Momentuz, ez dute egin, ikusiko dugun duten edez. Baina guk kritikatzen duguna da, horretaz aparte, beste urteetan galdu den diru hori ez dagoela atzerapenik. Eta jendeak ez du ikusiko dirurik momentu honetan. Zer gertatuko da horrekin orduan? Galtzen dela, dirua galtzen da, eta guk hori kritikatzen dugu. De hecho, 2024an hemen negoziatzea nahi dugu, baina baita ere, aurretik galdu den diru guztia, Nafarroako langileek errekuperatzea, Orduan ikusiko dugu noraino iristen garen. Hori galdetu behar nizun, amaitzeko hori zer espero duzuen kanpaina honekin? Guk lehenengo mezua bidaltzea estatalizazioaren kontra, hau da, hitzarmen bat izatea, ondo egon daiteke, baina hitzarmena beti ere, hitzarmenak bermatu behar du, hemengo langileen representazioa edo egoera sozioekonomikoa ikusten dela, hitzarmen horretan, momentu honetan ez da pasatzen ari, eta estatalarekin, hori da bermatzen dena, lehenengoa. Eta gero bigarrena, benetan hitzarmen bat izatea Nafarroan, eta baina horretarako egia da guk abiatu dugu kanpaina hau, baina, beste sindikatuek eta batez ere patronalak zer esan behar dute, Orduan bi helburu hauek ditu. Honekin utziko dugu, nahi baduzu, zerbait gehitu edo horrela utziko dugu? Ez, besterik gabe, hitz egingo dugula, aber nola doan, guk komentatuko dugu nola doan, eta, batez ere, langilei deia egitea, gure gana etortzeko eta informazio gehiago izateko. Oso ondo, gurekin Irati Bañuelo, Zelako Industria Federazioko arduraduna, plazer bat, eta mila esker hemen egoteagatik. Eskerrik asko.
Mila esker beste egun batez hemen egoteagatik eta astelenean egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.